Lagunok, arratzaldeon eta ongi etorriak txorineko denboraldiko bigarren saiora. Patrizia, arratzaldeon. Kaixo, arratzaldeon. Ontxe oporretatik bueltan etorri gara denboraldisa gogoz hasteko. Eta gaurkuan gatoz plater potente batekin. Ekarri dugu pasta eta arrain eltzekari bat, portugesez masada do peixe dako izena. Ideia bat egiteko, gure marmitakoan antzeko zerbait izango zen, Baina pastakin. Eta Ibaiko arraiakin. Ez dut lortu. Daukat Iñaki, peskaterua, Merkatu Bilbaora juten da, eta esan dit, barreska ari zien danak, ni junitzenien eskatzen, zelan da, Lucioperka. Lucioperka, ez da sekula entzun. Bada, Ibaiko arrai bat, itxuraz lupia ematen du, eta berak Iñaki zaten, a ber, Ibaikoa amu arraia jaten da. Eta amu arraia urdaiazpikoarekin, amu arraia kentzen badiozu gozoago egoten da. Hori zezen dutzu, zure peskateruak edo Alexak. Ez, hori gure peskateruak Iñakik horrela esaten. Eta hori esan zioten danak. Danak adarra jotzen ibili zaizkit. Eta, karo, egia da, Merkatu Bilbao bezalako toki batean eskatzen badut arraia ja kaja handi bat eskatu behar dutela. Eta esaten, bai, zuretzako ez dizut ekarriko xerra o errezeta baterako arrai pixka bat. Orduan, bueno, manikin duana da, lupiarekin. Nola egingo dugun? Oso erreza. Lehengo gorrituko ditu kipula berakatza, piper berdea eta piper gorria, horre gorrituta dauzkagunean, zeingo dugu bertara, salda botako dugu. Salda bat daukat hemen arraiana, egin dudana da, hauen ezurdurak eta barazki batzuekin, dardo pixkatekin eta azafraiarekin egosten utzi, bustiko dugu, eta irakiten hasten danean, pasta bertara botako dugu. Eta bukaeran, ia pasta egin da dagoenean, lupia onduta, ingo duna lupia jarrikot gatze eta olio pixkatekin eta piper beltzakin, bertara bota, bi buelta, utzi pausatzen, eta bukaeran, gurina, patxarra, patxarra tanta bat, eta gaina, hori da berezia, zebeti patxarra normalean iten da lurrundu, ez. Patxarra, eta aneta pixkat, eta martorreia. Errezeta hau, barandado kasal jatetxeko Hugo Sukaldaria prestatu zian, eta benetan ni, oso ona. Esan doztazu, Terresa. horren tantaka bat, baina ikustot, Kandide haundixa jarri otzazula, Zigor? Txorrota da onba botazion, bera. Ni beti hemen gehiago jartzen du. Eskuzabala izan bidaz da. Bai, ez. Denaztut erabileko. Espera, orduan zeintzu pausuak esan dituzu. Bai, eta zerekin hasiko gara, zen niri pintxe moruan bebe, aldoztazu erabili. Edo ez tozu bihar. Fumetazuk indiazu, lehen. Ja, ez daukat, egia esan. Oini, gero errezeta motza daukago, Patriziaren esku. Honekin ordu erdi bete behar du. Ematen badizu lana, egongo gara gero 5 minutu lan, raka. Eta jendeak kosinatzen ikusi nahi gaitu. Beraz, azkarra da be bai, etxian itxeko, ez da? Bai. Denbora gehien emango diguna, pasta horrek zenbat? Fideuan pastak 8 minutu behar ditu egosteko? Bai, fabrikatzaile bakoitzak bere denbora dauka, baina nik uste dut, bai, 8-9 minutun arabera egongo dala. Patrizia, kontatu gauza bat nizutaz irakurri dodana. Bueno, depende ze gauza dan, Zigor. Irakurri dut ez datzula gustatzen pastan etiketan jartzen dagoena zenbat minutu egosi behar dela. Hombre, hori eskainean pertsona da bai, ez da? Ez dakit non irakurri dazun hori? Nik entzun dut olako, bai, no jartzen dio pasta. Egia da, referente moduan ondo datorrela minutuena, baina hori oso pertsonala da, ez? Hori oso pertsonala da. Batzui oso gogorra gustatzen jake, ez? Aldente deitzen dana. Beste batzui, pasauta. Eta, bueno, niri errezetan arabera. Egisa esan. Bai, bai zelan ondo egosita jateko? Ondo egosita, sopan eta gustatzen jat ondo egosita egotia. Zakin, nira mamako lan jalten zauen, da holan gustatzen jat. Baina gero pastarako, pasta saltxan itxeko, gustatzen jat puntuan. Hor, egia dabe, hortan nik uste dut asko, ez, hobetu du, sukaldaritzan ikasi dugula, garai batean pasta eta oso egosita jaten genuen, barazkiak ere oso egosia jaten genituen, gaur egun ja horri be puntu ematen da ikasi dugu, sukaldean, jenteak horokore. Bere puntura. Bai. Baina, hemen inbar duana da, erresa da, ingo duana lupia, holan, busketa da moztu, eta errezeta hau iteko ez erosin lupia basati bat, ona garestia, ez du merezi. Nik uste dut, errezeta hondan hauek aztegiko lupia direnak, merkeauak direnak eta nik uste dut nahikoa dela. Beste erabilizazuela, labean erreta jateko, freskua jatzeko, ez da? Bai, horretako hobeto. Nik uste dut, ez dela zetan gastatu behar horren beste diru, Eta txorienen urtian zier indozue beste eltzekari batzuk, ez da? Txipiroi eta bakando eltzekaria, txipiroi eltzekaria bakarrik, eltzekari espresa, irakurri dut webgunean, badauko zuela pila bat errezeta. Maite ditu eltzekari. Bai, ez da?
Eta zuk ere sartuko duzu baten bat, ez? Nik sartuko baten bat. Gaina gustatzen gat koiarakin jaten dan dana, barrura. Asko gustatzen gat. Hori galdera hori, Patri, zuri askotan botako zizuten jendea. Ikusiko duzu blogean zer zintzilikatzen duzun, da esate dizut. Baina zure etxean, gero egunero hori jaten da, ero zuen etxean eguneroko jaten da. Hori galdera hori ez dizut egiten? Bai, egunean arabera be, bai. Azkenian, errezeta asko graba utxe ditut etxean, orduan, errezeta grabatzea tokatzen jaten egunean, grabatzen dut badauena. Baina bestela, nik normal jaten dut, lenteja batzuk, ez dakit, arrain baldaban, albondiga batzuk, holan, simplia. Eta kapritxo moduan, zuen etxean zina, gurian da sushia. Sushia? Gure etxean sushia dagoenen, atzo sushia da burruka egon zan. Sushia inja edo sushia erositza? Inja edo erositza? Erositza. Bueno. Oso ona saltzen dutelako, eta Durangon badaukago denda bat sushi egiten dutena, eta gu badakizu beti bertako ekoizleekin eta bertako jatetxekin gaudela. Bai, sushi kilometro zero. Hori da. Ez bertako dira, eta oso nik. Daukagu, arazo, hemendik esan dugu, hemendik aurrera sushia bikoteaketan jango du, umeak geratzen dienen amaman etxean. Ondo petza, holan ez da lapurtzen, ez da? Baina, burruka. Guretxean burruka, nagoten. Ondo da umiek bebai danetari jatia, ez da? Bai. Eta aina atzo eskatu nahen, nola da? Arraina gordina da, sashimia? Sashimia edo tartarra, holan karatuta? Sashimia, arrain zatisa. Lupi sativa, lupia lupia jarri ziguten, gero izokina eta egaluzia. Gordini, takoetan, eta bikoetan, baina hau, eta eki gan. Barrure. Eki. Eusko guzua da. En fin, bueno, atzo, Patrik tomatea zuenean esan zuen, gero birrindu ingo du, orduan ez dugu zetan zati txikietan egin behar. Gu kasu hontan, gero ez dugu birrinduko. Ingo duguna da, hor utziko dugu. Orduan, kipula eta piperrak eta ingo dituguna txiki. Nik laguma daukat marmitako egiten duenean, egiten du, kantidade handian da egiten du barazki pila bat, erregozi, eta ero birrindu egiten du, eta ero isos gaiuan gordeze ditu razio. Bai, entzuta daukat. Eta hor barazki ez da ikusten orduan. Orduan erabile aldo. Sofritu alan, eskenean denbora aurrezteko trukoren bat, ez, aukitzeko. Hori da. Ondo da. Guk etxian kapritxo moruan beti pasta jaten dugu. Ni pasta, pila gustatzen gat, baina egisa da tradizionala nazela pastan inguruan beraz gogua daukot eltzekari hau dastatzeko, zen ikustot, hori, pasta beti jaten dugula beti moduan, ez? Pasta boloñesa erara, karbonara erara, azkenean kostatzen da rutinatik ataratzea apur bat, ez? Ez dakizu miekin rutinatik asko ataratzen zaren edo tradizionala jotzen duzun. Gurian pasta jan aldute, fideua eran jaten aldute, sopan jaten dute, karbonara erara, tomatearekin. Tomate gabe, oin, behitu, biak hasi dira eskatzen bakarrik astarekin. Ez dute tomaterik nahi, txubiak. Amak horrela jaten ditu, bikoteak, eta horrela nahi dute. Eta arroza beha, lehen arroza beti tomatearekin, eta oin jaz, oin zuria, eta hori bai, salteatu iten dira pixkat, berakatzakin eta persil pixkatekin, eta urdai azpikotako txogatzuk. Eta hori bai, gurinakin ez, ni olio saldea nahi zorten. Eta hori oso guztua jaten dut. Jo, base ondo. Pasta umeekin normalean. Bai, ez beti funtzionatzen daben gauza da. Beti funtzionatzen da. Nei gustatzen jan normalian, holan errezeta desberdinak itxia pastanak, eta hastian behin edo domeketan, bakitzu jendiak itzen dagoela oiasko errea edo arroza. Paella edo oiasko errea, hori die, asteburuko bi platerak. Niri pasta itxia gustatzen gat. Bai, pasta freskoa eta gero saltzaren bat olan desberdina, probauko errezetaren baten, programaren baten, baina bai, asko gustatzen gat. Beraz, aber zelan dauen eltzekari honetan, ze eltzekari zen pasta holan, ez dut probau. Badau Italian, gauza bat ditzen dela pasta fagioli, eta da eltzekari bat bai, pasta eta babarrunekin. Eta bakit, ez dala igual oso ondo sonatzen, baina oso goxua dau benetan. Hor, Pirinioen alde hor, Pirinioetara da juten bazara, horko eltzekarixak die dana. Baina dana sartzen duzunean daude babarrunak, arroza, pasta, oiaskua, txerrikiak,
aragi xehetua. Dana, sobratzen jatzun, frigorifikoan sobratzen jatzun, dana batera. Bai, eta da, plater bakarra jaten dozu hori, eta gero, bueno, bota elurra metro terdi, ero gehiago, hotza hain nahi dagoena, hori janda gero eskiatzea galtzamotzetan joan zela. Eta potentea, gu Bakeira bereten egon nintzen hotel batean lanean, Bai. eta han zan, kozido aranez, deitzen zan, arango eltzekaria. Bai. Eta nik esan den, baina, a ber, bakarri falta da hemen, ez dakit, sukaldeko trapua sartzia. Ez que hotz asko itxen dauan, eta beraz, aprobetxa bida dana sartzen, koipia, eragisa, frigorifikoan sobratzen jatzun dana, eta azkenean hori dabe bai filosofia sukaldaritzan inguruan, ez? Jasangarrixa izatea, ez botatzea da dana aprobetxatzea. Da hori guztetan gaku guri bebai itxia. Oiene? Bai. Bueno, hemen kipula erregozten, klasiko hondi bat txorienen, ja, hemen dik aurrera esango zu, berriro ere izi. Berriro ere izi. Bueno, kipula handia esan orduan nik uste erdiarekin nahikoa dana. Bai. Berakatza talpare bat txikituko jut. Hemen, eta gero piperrak, eta, bueno, izan gaur itzein inbar dugu asko, zer errezeta honek, ikusten duzuen moduan, ez doka gauza handirik. Berak, errezetan gero, guk aneta erabiliko du, salbia erabili zuen, ez dut aurkitu. Hemen beti izaten duguna. Sukaldea bada bai pixkat moldatzea, etxean daukagunera, ero aurkitzen dugunera. Ez badugu pastarekin, errezeta hau pastarekin inbeharrean, arrozarekin berdin, arroz saldatxu bat egiten dugu, eta gozo-gozoa geratzen da, berdin-berdina. Ez da euskagula horrelakoak fideoa ditugula, fideoekin, kontuz puntuarekin, baina... Eta hori kontuan aukita. Bai, beti moldatu. Ba, bitu, salbian inguruan, niri asko gustatzen jaten belar bat da, ze Italien badaukie pasta bat, lehen ezaguzu gurina, eskatula gustatzen pastarako, gurina urtu, da salbia horri batzukin infusion hau, igual ordu erdin, eta pasta gurin horrekin bakarrik da gazta apurtxo bat gainetik, eta superona dau. Baina gero, etorri nintzenian ona Euskal Herrira, ez nauen salbia inundik inora aurkitzen. Eta badakizu nun aurkitzu nauen? Bilbon jartzen daue zapatu goizetan, arenalian, jartzen daue lore asoka. Eta horret egoten dira lorak, landarak, eta lora eta belar dizberdinak, eta hor aurkitu ziek ez salbia. Salbia freskua, da hori erosi, eta barkoian izan, da bihar dozunean, osto apurtxo batzuk urtu eta superona dau. Urrengorako esan da ekarrikotzut. Asixak lortzia erreza izaten da, gaur egun asiak edorzena, eta erosuk esan duzua. Lorontzian, gustatzekoen basaizua, etxeko lorontzian ero, hemen, ideiak txorienen behin baino gehiotan eman ditugu, eta lorontzian jartzea, perresila, gustatzen zaizkigun belar usaintzuak etxean izatea erreza da. Bueno, a ver, venga, bota, zer. Zuen eskuan arabera. Badau jende asko hilandaran asuntua esakola ondo ematen, ez. Ni horreitako bandaz, horregatxik esatotut, esperientziaz esatotut. Gu ikasten gabiz, bikote eta bi. Gu baina arte ginen, esaten dana nola da, asesinios en serio. Bai. Bai, olakoak, bai, loreekin eta, ekartzen genituen, baina, claro, da tamagotxi bat moduan, jaten eman barzaio. Egunero. Egunero. Eta, pixkanaka ikasten zoaz, da egia esan mundu badala, eta politxa da, eta ikusten dituzu, zuk iten bau zuten hasi da, politxa da. Zuk landatu, eta ero ikusi nola, bere etapak dituen, lorea bere etapak izaten dituen. Baina belarren arabera nire ez duzte irauten. Ze albaka erosten bot, gero pestu eitzeko, pila bat oso erabilibide, orduan, egun bat edo bi irauten jat albaka landaria, beraz? Ontxe piperrak bota biozazu. Beste resetan bat beharko, zu albaka gutxi horretu. Horia. Berakatza bertan. Bai. Piper gorria. Eta piper berdia. Berak, Hugok, hau xerratan moztuta botazion. Ja, erregozita zeuzken guiritxi gineako. Eta ni bitzezai xerratan... Geixegi igual, ez? Bai, eta gero sartzen zen nintuen pasta zaten da, hor, geratzen zen kipula erregozia eta talak, ez? Nik uste dut errezeta honetan, hobeto geratuko zala, holan txikituta. Bai, nik uste dut, bai, finagoa. Bai, berak esan zida, nik gaina, nik botanion, esan nion, gero esan mutila oso jatorra, Eta berakin hitz egiten da, ni erderaz, bera portuguesez, baina ulertzeko moduan, bai. Eta nik esan nion, da, hobeto esan geratuko lan txikituta, eta bai, baina etxeko errezeta bat zan, eta bakizu nagusiak esaten du, horrela, eta horrela. Eta bera, saiatu izan zela aldatzen errezetan zerbait, baina hori, bera, gaina zan nagusiaren aman errezeta bat ero. Eta horrela prestatzen zuela, eta zioten. Eta esan duzu, masada do peixe hau, pasta eta arrain eltzekarixa, esan duzu jatetxien izena, eta Portugaletik datorre, baina nun konkretukin, nun probau zinun.
Hau da, Portugal erdialdea da, deitzen da eskualdea, eta hau egongo zen, justo, Oporto eta Lisboa bitartean, erdi inguru hortan, barren aldera, itxasotik, Nazare inguru hortatik eta barren aldera botata, herri txiki bat, 4 biztanle, kale bakarra, Ondo? aldapan, Baina ondo jaten bazan? jatetxea oso, eta asteburuetan hori bai, asteburuetan herri hortan ezin da joan. Osa, 4 biztanle hastian zier, baina asteburutan igual. Ez, herri, 24 etxe guzti, herri guztizan. Bai, 24, gaiak, zenbakieko lan deki. 24 etxe, herria egon zan, erabat utzituta, jendia junin zan, hiltzen jun zan, jendia kostaldera, hiri handietara bertakoa joan ziren lanean, egin toki neiko menditsua zan, eta bertakoa joan inzien. Bapatzean 3-4 lagun hasi ziren herria berreskuratzen, eta etxiak erosten hasi zen jendia, eta bueno, 4 pertsona eta 2 dira inglesak, bertan bizi direnak, eta etxetik egiten dute lan. Abitu. Telelana deitzen dena, etxetik egiten dute lan. Ontxe, 2008... Soldata Inglaterrakoa, baina Portugal. Hori, ez da utxarto, Tratu hori. Ondo dau. Bai, herri oso polita, benetan. Eta 2008tik aurrera gainera telelanakin eta jende asko kitzen dago hori, herri txikixetara joan, handik etxetik lan, eta gutxi hau gaztau. Hobeto bizi, lasai hau bizi, bueno, aukera bada. Zure Instagrameko, bueno, ez dakit lana, deixo, zaion. Ez garen hasi, polemikakin mesedez, Ez da lana edo? Bai, lana da, bai, lana ogibide, esan nahi nuen. Ogibidea, ez dakite... A ber, ogisa erosteko ematen doztan. Ogisa mototzun, baina hori, ez dakit, hori etxetik inalgo zendu. Bai, nik hori etxetik izan. Etxetik iteoz, ez duzu. Bai, 2008tik 2022 hori indot, 2 urtetan etxian egonaz lanian, eta hombre, ogisa erosteko beste eman dozta. Apurtxo bat gehiago bebai, bidaiatzeko, hipoteka pagetako da, eman dozta bebai. Berez, ogisa eta apur bat gehiago. Baina jarraitzen zaitu, bebai ikusi zaitu jendiarekin tragoak eta hartzen, eta hori lana ere badaukazu. Bueno, bai, ni berez, enpresa mundutik nator, beraz, nire enpresa da, sukaldarixan inguruan da, bebai, gastronomian inguruan, beraz, atzerritarrekin egotenaz Bilbotik pasiatzen, eta Bilbo erakusten dugun bitartean, pintxuak eta edarixa jaten zazkenean, gastronomia da leku bat ezagutzeko modurik onena, ez? Adibidez, zuk joan zinenan Portugalera da inzinun eltzekari hau, edo probau zinun eltzekari hau, eta herrixa ziur nau geixa guztau jatzula. Nik uste dut, Bilbora etortzen dan jendia, da pintxua jaten, da txakolixak eraten, eta han ez dakit. Gizu, bestaldean jendea zer da behien esaten. Hori da lana, Kaugula, etxe. Lan politxa? Gustatzen zain lan hori niri ere bai. Lan politxa topau dut, ze zaneik, Etxetik zukaldau. Inglesean jakin behar duzu, only, ez? Bai, baina zuk badakizu, trebia zare. Bueno, ikusi zaitxugu. Komunikatzaile honen izan barzara, jendiakin, ez? Baina jendea, eta zer esaten dute, zer iritzen zaile hori, pintxoen mundu hori, poteoa, ez dakit poteo egiten duzuen. Poteo egiten dugu, bai, azkenean 8 tabernatara joaten gara. Bai. 8 ardokopa bat. Garagarua. Oso ondo loiten da gero hotelian. Eta zelako propinak, ez dakizu. Bai, propina bazkara puteran eskatzen da, ez? Hori da ideia. Eta, baina, esperientzia bera izir bitzen zaio. Esperientzia superona. Eta badakit zer izango da, ideia batekin etortzen dira, o harrituta geratzen dira honekin? Asko harrituta geratzen dira, ze igual dausoituta tapan kontzeptura, ez? Baina gero datoz, Euskal Herriko barratara da, ikusten dabe barra danak, pintxos beteta, eta ambiente pila bat, izan martitzen atzalde bat, edo izan zapatu goiz bat, jende pila bat daukaletan, eta hori, asko guztetan jake. Normala. Bai, egisa da. Lan atsegina dela, hori esan leike. Gurosunean ingelesa praktikatzea edo, etorri zeike gurekin, eta ingo. Bai, gaina normalien praktikatzeko lotza kontua izaten da, eta horre lotzak eta lehengo eta garran ongo die, pigarrenerako ja lotza gutxeo, eta hirugarrenako... Hello, my friend, how are you? Baina, nik esan biot, nik ez dutela eratene, nik urbotiakin oia, ze azkenean lana da, isa egunero itxendo, txorinera enatorrenean, han nabil beraz, zaindu inbida. Bueno, bakizue, kalean ikusten baduzuen norbaitek, patriolakoan, agurtu zazue, eta... Horia. Bueno, gu hemen, zertakoa? Hemen martorri usaina etorri jat. Martorria, tope. Bakizue, gu martorria pixkanaka ari gara ikasten, baina, bueno, Ego Ameriketan, Portugalen, eta asko erabiltzen den, belar bada. Portugalen be bai, Brasila, bai. Enak isen? Bai, Brasilen pila bat erabiltzen da. Portugal da Brasil eskuti goz askotan. Eta bebai erabiltzen duten. Nik jandu den errezeta pila batean erabiltzen perrexila ere, bai? Bakitzu, martorrixakin,
dauzela gorroto dauenak eta pilo bat maite dauenak. Martorrixa da, nola esango nuke nik, Oso polarizatua dan bai, belar baina bat. honek tripotxak eta olako, txerri belarriak eta horre bezala, asko Bai. gustatzen dizkigu, ero bat ere. Ero ez. Bai. Zuri asko. Ni gustatzen zait. Ni nahi dut esan, etxean ez dut erabiltzen, errezetan batek eramaten badu, guacamole gustatzen zait botatzea, errezeta batzuetan erabiltzen dut, baina egunerokotasunean nire etxean perrezila aurkituko duzu, Bai. martorriaz. Noixian behin. Bai, noixian behin, hori da. Noixian behin lehen esan dugun moduan errutinatik ataratzeko eta baseose holan exotikua, ez, jateko. Pillo, ales baino lehenago hemen edit izan genuen, hemendik musu bat editeri, eta edit gainea, martorria, ezin du ikusi gehien bat Brasilen egon zelako bere lagun batean 2 aste, eta esan zuen, 2 aste egunero martorria. Nik uste kosariko kroasanea ireki eta arek ere martorria zeukala. Eta kasualidadea, hemen hasi ginen, da errezetetan da, berriro, martorria! Filantro erderaz. Bai, eta are ezin zuen ikusi. Presentzia asko dauko eta asko usaintzen dago orduan, espajatzu gustatzen. Jendea eskako nahi gustatzen ez da jaboi usaila edo, jaboi sapori daukala. Bai. Olako zeuzezaten dago. Bai. Bueno, ontxe, udako oporrak amaitxu die. Bai. Umiak eskolara doiaz, zuk umiak daukozu jangelara doiaz. Bai. Eta hemen jarri dozku gure lagun Julenek, gidoira dixak, bere jangelako olan geixen gustatzen jakona, zila empanadiak. Ez dakizuk jangelan jaten zinun, etxian jaten zinun, zure garaian. Gure garaian, gu aspaldi, bai, 36an, jangela behizaten genduen. Normalian hor babarrunak eta arroza besterik ez genduen jaten, gure garaietan hori besterik ez zegoen. Baina bai, guk Mila eta Lourdes geneuzkan sukaldean, sukaldare handiak, nire lehen maisuak, ezan handerinoak, bero, zenik beraiekin sukaldera sartzen nintzen laguntzen nien, saiatzen nintzen. Hori suertia. Eta guk, bitu, empanadiak ezin jaten, gure ikastolan sekula ez ditugu jan. Ez, baina guzta, gehien pasta beti bezala, eta ero oso onak ziren eltsekariak. Eta hori zora represtatzen. Azkenien eitxekuak, nik nauen hainbeste sorte dauki, eta nire ikastolako jangela zan catering enpresa batekoa. Bai, Bakarrik urte baten joan nintzen, baina ez daukot oso oroitzapen ona egisa esan. Ze nire amak, nik txikitan ez nauen SB jaten, eta jangelara bidali zuztan, nik uste oso tipikoa dela jaten ikasteko. Eta ikasi nauen, nire aman janarixa apreziatzen, ze jangelakoa hain txarra zauen. Bai, nun, ikasi ingo nauen, azkenean... Nik olako enpresa batean lan egin dut. Orduan. Ziur esala zure enpresa, Ez, baina... Besteren bat izango zen. Eta bertan prestatzen zuten, ero ekarriten zuten egin da. Ekarritzen zabien. Ez berdina, hemendik esan behar dut, badaudela bitu. Catering hauetan daude, bertan sukaldea daukaten ikastolek, ero eskolek, bertan iten dute, enpresa jartzen du langilea, eta bertan prestatzen da dena. Eta ez daukatenek ekarriten dute. Orduan, zu pentsa, zuk 12etan, ordu batetan bazkalduko duzu, goizeko 6etan frijitu dan arrai bat. Ja. Horren, arrautza geruza, ez da ongo kurruskaria, gaina beroa joan behar da zure eskolaraino mantendu behar da 30 gradutik gora, eta hori, ongo, moduan, ero xerra bat, ero patata frijitu batzuk. Oie gauzak ez di ondo goten. Eltzekariak bai, babarrunak eta hori ondo egoten da, aragia saltzan ondo egoten da, baina zerbait frigituta dabanean da, puntua izango da, Zaila. Zaila da. Orduan, hoien alde hori izaten. Hau adibidez, ze ez die bakarrik, oporretatik buelta, umiak bueltau die, baina helduak bebai, ez, lanera bueltau gara. Eta igual taperren bat edo etxera gure badaue eraman, lanera gure badaue eraman, hau gomendatzen dozu, edo pastakin igual ez, ero nola gomendatuko zen. Hau be, pixkat, zuri esan duzu, sopan eta gustatzen zaizula pasta ondo egin da egote. Hau nik uste dutela momentuan jateko errezeta bat. Bai, uste bai ez. Nik hau be, berotuta jan alda, bai. Edo igual pasta beste ontzi baten gorde, sopia gero pasta bota, ez dakite ideia moruan. Hau igual etxean jateko orduan. Etxean jateko, bai. Lanera beste gauza bat eruen da, jazta. Hau Patrizian etxean, igandetan, pasta denez, eta igandetan pasta jaten denez. Pasta erreza gaina desberdin bat. Bai. Ondo usaintzen dago, bakarrik badakit etxetik gure ikusentzuliek ezin dabela usaindu, baina Etorriko da, bai, zuk uste ez dakit. Patri, zinemetan ez dia hasi dagoeneko olako usainekin eta uste dut eta jolasten hasi diela, Ez dakit, ni zinera egunero astero joaten naz. Gainera bakizu zinemaldixa oindala pare bat egun hasi zala, eta 24 arte dau. Eta ni
zinera joateko itxuria badaukat astian behin, baina ondiokan ez dut ikusi hori usaian gauzia. Bueno, hortan, zine kontuetan dudak eta baldin badituzu, nagusia, Alberto, aditu da zine kontuetan. Berari, Alberto kolako zeina batzu da bitxen. Eta nahi bauzu, Astuna zazu. pelikula raroen bat ezagutu nahi bauzu ero, honek ekarriko izu, Finlandian ez dakize zuzendari Wosowski, eta honek artista bat, eta jolasten du pila bat argiekin, eta perla gora, eta... Bai, laburpenez, pelikula aspergarriak. Ezberdinak. Ezberdinak, bai, barkatu. Bueno, hemen, Patri, bai. Barazkiak erregozita, esan dakoa. Salda botako zau. Berez nik errezeta irakurriko ba nuke, osagaiekin bakarrik, jakin gabe nola iten dan, nik ingo nukena da patxarra bertara bota. Vale. Lurrundu, alkohola kendu, bai. Eta gero, botako nuke salda, eta gero ja fideoa. Bueno, inditzugu pausuak eta osagaiak, baina zalantzaren bat baldin badaukozue, badaukogu e-mail bat, txoriene@eitb.eus. Ondo esan dut zigor? Zuk esperientzia dakozu. Perfektoa. Oso ondo, hor bidali, da daukozuen galdera danak, gustos erantzungo ditugu. Bai. Eta berez, ontsa gabiz pasta botatzen, ez da? Bai. Lehen naukan zalantza bat nik, ez dut imeia bidaliko, hemen nagoenez, zuzenian ingot. Eta hau, umientzako aproposa da, ze gero alkoholak ez da evaporatzen, ez? Patxarrak ez da evaporatzen. A ber, azkenean, dena ez dugu erabiliko. Apurtxo bada. Dena ez dugu erabiliko. Hau beroa ongo da, oso beroa. Orduan, lurrundu pixkal lurrunduko da, beti ze jarraitzen dugu hemendik lurruna ateratzen. Eta kantidade hontan, zenbat alkohol egon alda. Oso gutxi, oso diluituta geratuko da. Ordan ez pentsau, hau jan eta umea hasiko zaigula horre dantzan. Bueno, dantzan ez, baina igual siestan, etzan txartu egongo. Bueno, hori garai batean esaten zan, ez? Txupetian, ez? Txupetia bustitzen zala, ez da izetan, nik hori iztut ezautu. Bai. Baina ez dakit nik horren beste dainoko. Eta bueno, oporretatik bueltan gabiz, ez? Eta batzuk nik entzun dut, guk sortia daukau, ze hemen gabiz lanian, gustora, lehen esan duzu bai, ni Bilbon ibeltzen zenien be, hori ez dala ixa lana, ez? Bueno, zube egongo zara jurado moduan, ez? Bai. Gaztak gastatzen, hori ez dakit lana dan, beraz guk sortia daukau. Hobia. Baina, bueno, badau gauza da, deitzen dela oporren osteko sindromia, ez? Deitzen dela sindrome post-vakazional. Bai, hori irakasleek eta holan asko esaten. Irakasleek eta... Eta ez irakasleek, ez? Eta ez irakasleek, ze estatu mailan da, 150 Zer, gaizki pasatzen dutena? Gaizki pasatzen daue, gero errutina da bueltatzeko. Ez jake gustatan, ez dakit segatxik, ez dakit zuk ze proposatzen duzu lan hau sindrome hau ekiditzeko. Lanik ezein... Ez, a ber, Patri. Opor gehiago eskatu... Ez, baina gero berriro etorriko da. Modu guztizten etorri ingo da. Hori bai. A ber, lanean garrantzitsuena da posik eta gustora joan da. Gustora egiten baduzu, egiten duzun lana, ja lanan erdia egin duzu. Nik uste hori nahi esko dala, ez? Da gero lantalde polit bat aukitxia. Eta inguruan notaz inguratzen zen. Hombre, baina hori gertatu alda, zuri niri gertatu izan zait, nire lana gustatu, baina lantokian ospindu bat eduki, eta dena hori bakizu nahiko kontagiozua da. Ospindu beste inguruak, eta giroa txartu, ez? Eta hori asko igertzen da. Baina, bueno, gure, bi egunetan konturatuko ziren hemen, giro ona dago, eta hori nahitan nahi esko da, ni beti izatu da. Txoriene daukan onena da lantaldea eta daukagun giroa. Azkenean, lan egiten dugu, ez da bakarrik zuek hemen guri ikusten gaituzuna, ez lan gehiago badao, baina giro honean, humorez, eta baina, janaria dago tartean. Orduan, Euskalduna janaria tartean badago, nola zatu? Betio, legunean entzun genuen monologo bat oso hortaz, jendea Euskal Herrian, eta sabela txikitzen duena. Hori Euskal Herrian ezin. Hori tortura bada. Hori tortura bada. Bueno, guk utzi ezagun hau irakiten, 6 minutu utziko dugu, lurrundu ingo zego pixkat, eta ero ni bitartean aneta moztuko dut, eta ero izango da bakarrik bukaeran, arraia bota, gurina bota, patxarra bota, martorria bota, beraie piripiria bota zidoten. Piripiri da saltza pikantea. Gut tabaskua, ez daukadulako piripiri. Moldatzen gara. Seño. A ver. Osona. Goxua. Listo, pasta egosita. Arraia, bertara. Arraia demora gutxi, ez? Zer ez, buelta eta buelta. Nera mamak marmitakuan, itxen dago zutik kanpo. Zua kendu iten dutzat, eta lupiak pixka gehiago behar du, Zer, bakizu hori jaten dugula pizti galuzia eta pixkat... Gordin, barrutik. Gurina honek zingo digu?
geratzen den likido hemen, loditu ingo duzu. Martorria, bildur gabe, Bai, eskuzabala, ikusten zaitxut. patxarra, Horez izan nahi eskuzabala. Ale, dana barrura. ez da dana. Bueno, isa dana. Patri. Eta irekinaldi bat, eta listo. Tapa jarri, Oso goxua. eta utzi behar da, 3 minutu pausatzen. Eta badago, zer prestatu behar dituzu zukoin, mozu bezala, Patri? Nik mokadutxo batzuk, pintxo batzuk, Bai. tapena de apur batekin, eta sardina bat gainetik. Holan, gauza motza, goxua, espero dut. Eta gainera Portugaletik bai datorren errezeta bat. Fenomeno. Tapena dia ez da Portugalekua, baina bueno, sardina lata bai. Bueno, esan dakoa, nik oin hau, zaldu, 3 minutu pausatzen, taparekin, eta gastatzen. Hau Hugo egin zinbait, nahi eta nahi ez, ondo nazteko, Brauku, hombre, mesedez, abitu. mesedez. Ez da geratzen saldatxu, Bai, Holan pentsatzen gero. hauen sopa bat, ero Ez. geratuko Baito, zala. ikustu oso pixkat bai. Likidoa baduka hemen, Ja, pixkatxo bat bakarrik. Bai, krematxu, koiari hor dauz. Oso ondo. A ber, zer ditzen jatzu. Hau, sardezak egin bai jan leik ez da. Baina, koiarekin uste. Bueno, itxoin gotzut, hasi binintzen ja. Hasi lasai, eta zeituan, bigarren errezeta. Oso ondo, hartuko pasta, eta igual arraina be bai, ez? Goiak da berdinean, Hori da. eta dana. Oso bero da, Patri? Atzo ni errenitzen hau. A ber, Masada do peix. Ona. Eta patxarra, badauka puntu bat, hemen. ona, berua, Ai. ez oso goxua. Igertzen jako, baina ez da holan, Ez? Eta gainera, martorrexan freskotasunakin be bai, geizten dutza sapore hori, oso goxua dau. Baneta ez dizu. Hemen pixka. Banak isen nik zehose falta Bai, zela zehose da. falta zela. Beti, hori txorieneko klasiko handi bada, zerbait astutzea, Basorionak zigor oso goxua. Bai, posten ez. Bai? Bueno, Hemen dikutziko zut? bai mesedez. Hau, Eta- Alexander, reusutzako. Bigarren Eta platera. bigarren platera, Venga, bota. inbi dugu pintxo bat, tapena eta sardinekin. Orduan, jaten zabizen bitartean, txigortuko ez dazu, ogisa. Bai. Eta bitartean, egingo dugu gure pintxua. Orduan, lehen da bizi, ogisa txigortu, Bai? gero gure pasta inbi dugu, gure tapena dia, horretarako olibak, antxoak kontserban eta berakatza birrindu, ore bat egin arte, eta nahi izan ez gero bebai, oliba olio koiaradatxo bat, pasta suabia boleratzeko. Oso, ondo. Gero gainean jarriko zau sardina satitxo bat eta tomate satitxo bat. Segura. Ontsi ikusiko, aber zelan geratzen den. Seguro que ondo. Bueno, badanian. Orduan, birrindu ingo, 6 antxoa, Bai? Gero Oliotako antxoak, ez? Oliotako antxoak. Bai? bai, honek bizkaitxa badi, Lau, Ikusko bezain honak. bosei, Beste osi lamen ona. polemika da, zikura. Amigo, ez. Euskal antxoak dira. Hori da. Indartsuak, eta gaina bat sobratzen da, gero jango. Gero, bi berakatzale, jarriko zago. Epa! Bai, eta hau, txoin, urak enduko zau honei, Bai. Bueno, hemen Portugalera lehen garai batean nik hori ez dut ezautu, baina esate zuten juten zinenean toaiak eta kartzen zirela eta gaur egon Portugalera juten mazarete arrain konserbak. Arrain konserbanak, bueno, artista dira konserbak egiten eta oso onak eta presio honean. jo, eta aldata zelako politxak. Bai, dana dauki esoan marrazkiekin, Bai. gero paperakin bildutakoak eta nik orain, bueno, aurten aste santuan izan ginen Algarbe inguruan 13-14 egun, eta, bueno, konserbak ia egunero, eta hori pikoteo moduan, erdian jarri, oliba Bai. txorrotada gainetik, eta zoragarria. Nik noian bakoitzean beste bizio badaukat, bajilla erostia. Baita. Portugaleko bajilla da, politxa, merkia, bueno, Beti nik ikasten da obsesinua daukat. Urrengorako apuntatu, bajilla ere bai. Bueno, gu izan ginen, Portugalen duela 4 urte, eta ezagutu genuen hango artilleekin da egiten zituzten, bueno, garai batean, mantak eta egiten zituzten fabrika bat, Bai. buelta bat eman ziotela, eta aizira egiten erropa moderno, esan dezago. Beitu. Eta bai, koloretsua, gero asko erabiltzen zen, bolan, paretak eta apaintzeko. Bai, Hartu eta zintzilik, olako tela handiak,
Eta bertako artillak inindakoa bai, eta antzein sonorizatzeko eta onak direla, eta... Artizautza politxa dauki, ez da? Bai, oso. Zer hando jau gisa? Ez zizu erre, Fenomeno. Kontrolo bai. da. Berra zu ja? Atarizu, bai. Vale. Hemen, cancel, ez? Cancel itzu, okei? Cancel. Ja. Gora. Tuntuan. Beitu. Bero da, Platertxo bat ero nahi oso? Lasai. Ez, lasai. Ontsa tostatxo batzuk ingo ditxugu. Bai. Gora, no, gisa moztuko dugu, olako, 3 karratutxotan. Vale. Eta ontsa bai, plazako ez dazu platertxo bat. Bai. Hau, hori familietan, jenteak eta oitxura badauka hemen egiteko lan, pintxo lehiaketak etxekoa gero. Bai, beitu, honekin... Txibisa bana ero hor? Ez, holan. Vale. Eta hogisa, olako zati batekin, igurtziko dugu tapenadia gainetik. Vale. Pum. Txuna hona dauka honek, Bai, ez da? Ez da utxarto. Gero? Eta ontxe jarrikotzagu sardina apurtxo bat. Eta tomatia. Tomatetxo bat, edo bi. Tomatetxoan Bai, edie... Oliotan da, saltzea hona, lehorrak, Oliotan, bai. Lehorrak, oliotan eta espeziakin. Haukitzen dago oreganua, etxian behin zeike. Bai. Baina, bueno, honek erositxako edia. Eta berar fresko apurtxo batzuk gainetik. Orduan, ingo berdina, 3 honekin, bueno, jarraituko honekin. Tapenadia normalien izaten da oliba beltzekin. Beltzakin, bai. Bai, baina niri oliba berdiekin guztien jat. Oliba beltzak pizzarako eta oliba berdiek tapenaderako. Eta, bueno, ez daukanako gorik egiteko tapenadea baita saltzen dituzte. Bai. Pateen eta talean eta egoten da. Atzo gazta pate bat ingen duen, tapenadea azkenean izango zen oliba pate bat, ez? Hori da. Laburbilduta. Laburbilduta, ondo laburbildu duzu. Hor, Portugalea joteko itxuria beko zo? Ustetzen zeizu lan? Azkenengo urtietan joenaz desente aldiz, Joen nintzen 2018an Eurovision ikusten. Zako aurpegi xajartu ostazun? Joan ginen. Gaztiak olako frikia zaria. Bai, ez da. Bai. Eta gero joan izanaz, sin maz, bisitan turismoan, platerak erosten. Ni Patri beti esabello, bertan dagoen herrialdea bada, jende oso jatorra, oso ondo jaten da, kultura aberatza daukate toki oso politiak ikusteko, eta ohitura daukagu beti Europa aldera gorantza jutekoa, eta jendeak Portugal hor bertan daukagu, hizkuntzarekin ere nahi dut esan erderaz hitz egin da, beraiekin moldatzeko ulertzen da, eta beraiei ulertzen zaie. Orduan nik, azkenan, 3-4 aldiz ero ju naiz, eta ezagutu nuenetik, botatzen gara, normalean. Listo? Ondo itxen duzu. Bueno, botako zau, nik beti botatzotat olixo apurtxo bat gainetik. Da, nahi. Olio gordina, olixo ona baldin bada. Bai, pero platera altzau itxen dugu. Beraz, hemen dago... Ondo eguna. Bai. Bueno, probauko huerza. Bai, mesedez. Oin zen, zame, obrigado. Hau bokaduz jango zu? Ero bitan. A ver, ikasioten, Patri, mano, a ver, zui junik ezten, Hola, ninbida. Oso goxua. Benetan, kombinazioa, fenomeno geratzen da. Nola deituko nire pepintxo honi? Gero, behitu, nire lehen itzain dugu enpresai buruz. Bai. Da nire bezeruek asko galdetzen dozti, zein da pintxo honen izena da, nik bete izatotzat. Euskaldunak praktikua gara. Zera nariz pintxo honen izena? Jamoia pipar berdiaz. Da zein da hona bagazta arrainaz, bai hasta. Ta hau da, tapena eta sardina pintxua. Honekin, eskerrik asko dorre goterren, gu agurtzen gara, baina lasai bihar hemen izango gara. Bihar arte. Agur!